Aurtengo urtarrilaren amaieran, Gernika Lumoko zenbait taldek, iaz Gernikatik Mundura elkarteak egindako proposamena berriro hartu eta talde berarekin batera, Navalben Aiza Riftar ekintzailearen hautagaitza aurkeztu genuen Gernika sarietarako. Sarien epaimaiak aurten ere ez du hautagaitza hau bere egin eta beste batzuk aukeratu ditu saria jasotzeko. Guk erabakia onartzen badugu ere, hautagaitza horren arrazoiak azaldu eta egun hauetan 1927ko apirilaren 26an gure herria suntsitu zutela gogoratzen dugunean, memoria, justizia soziala eta askatasunaren aldeko Rifeko borrokalarien oihartzuna gure artera ekarri nahi ditugu. 36 urte dituen Navalben Aizak egun herbeheretan du asilo politikoa, Marokor poliziak jazarria izan eta hainbat alditan atxilotua izan eta gero. 10 hilabetetako gartzela zigorra ere ezarri zioten, eta isuna ordaintzera behartuta ere egon zen. Benaiz Andrea, Marokoar erregimenaren helburu bilakatu zen, Rifeko Irak mugimenduaren sinboloetariko bat bihurtu zenean. Irak 2016an sortu zen mugimendu zibil eta baketsua da, Rifeko herriak Marokoko erregimen politikoaren gandik pairatzen dituen isolamendua, jazarpena eta bortzakeriaren kontra zutitu dena, eskubide sozial, politiko, ekonomiko eta kulturalak aldarrikatuz. Rifeko lurraldera bakea eraman nahian, elkarte eta norbanakoen aldarrikapen eta adierazpenek indarkeriazko errepresioa, mehatxuak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak aurkitu dituzte Marokoar segurtasun indarren partetik, hoien ohiko metodoak baitira. Baina naiz eta gaur egun 800 preso politiko baino gehiago egon, erresistentziak aurrera darrai, eta bestalde, kontuan izan da emakumezkoek Marokon ea inoiz ez dutela politikan parte hartzen, azpimarratzekoa da Navalben Aizak eta beste emakume askok matxinadarekin jarraitzeko hartu duten konpromisoa. Ez da ordea, Rifeko jendeak zapaltzaileei aurka egiten dien lehenengo aldia. Frantziak eta Espainiak, potentzia kolonial gisa, Rif eta Marokoko gudetan, eta Marokoko erresumak berak, Mohamed Bosgarrenaren, Hassan Bigarrenaren eta orain Mohamed Seigarrenaren agintaritzapean, Amazik herriaren errepresioa eta giza eskubideen urraketa burutu izan dituzte historian zehar. Riftarrek ondo dakite askatasuna ordaindu egin behar dela. Bai eta justizia, egia eta memoriaren aldeko borroka zer den ere. Eta Gernika Lumon bezala, zerutik sua etortzen ikustea zer den ere badakite. 20. mendearen hasieran, Espainiak borrokatu zuen Rifeko gerran zehar, bereziki 1921 urteaz geroztik, anual osteko kanpainetan, objektibo zibilen kontrako aire armadaren erabilpena sistematikoa izan zen, nazioartean debekatutako bomba kimikoak ere baliatuz. 15 urteren buruan, Euskal Herriko zeruak zeharkatu eta heriotza zabalduz, herriak, baserriak, hiriak, mendiak zein basoak txikitu zituztenak, hango gerratan trebatu ziren. 1958 eta 1959 bitartean, Marokok independentzia lortu eta gutxira, Riftarrak atzera Marokoar zapalkuntzaren kontra altzatu zirenean, bortizki eraso zituzten, inbazio kolonialaren urteetan bezalase, 30.000 soldaduko armadarekin. Eta aireko indarrek, aduarrak, herriskak eta matxinoen babeslekoak erasotu zituzten, napalm, fosforo eta fragmentazio bombak erabiliz. Hamarkadetan zehar jasandako eraso horien aurrean, Riftar herriak bere buru antolatzen eta erantzuten jakin izan du. Bestalde, Rif eta Gernika lortzen gaituen historiaren beste alde bat aipatu beharra daukagu. Gogoratu behar dugu, 1920ko hamarkadan, Abdelkrim eta erresistentzia rifeñoaren aurka Espainiar gudarosteak erabilitako bomba kimikoen karkasak Talleres de Gernikan fabrikatu zirela. Eta ezin dugu ahaztu, halaber, Frankoren Marokoar tropen artean, soldadu Riftar askok Gernikaren okupazioan parte hartu zutela 1927ko bombardaketaren ostean. Iraganean, gerrak eta indarkeriak aurrez aurre jarri zituzten gure herribiak. Aldiz, sufritu izan dugun erregimen autoritarioak gure herrietan ezarri duten errepresio politiko eta kulturalak ere batu egin gaitu. Zorionez, gure herrien arteko harremanak aldatu egin dira. 70ko hamarkadatik, ehunka Riftar, errepresiotik eta aukera faltatik iesi, Euskal Herrira etorri izan dira, lan egitera eta gurekin batera bizitzera. Gaur egun, auzokidea garen heinean, 11 arrazoi ditugu Euskal Herriaren eta Rif herriaren arteko elkartasuna adierazteko eta indartzeko, memoria, justizia soziala eta bakearen aldarrikapena baitira gure herrien irrintzia.
Gaur, 2008ko apirileko azken egun hauetan, Gernika Lumotik, Euskal Herritik, Riftar askatasunaren militanteei eta Naval Benaizari gure adizkidetasun eta elkartasunezko agurra bidali nahi diegu. Azul, Keisho, soy Meluda Alhankari de Rif. Ante nada, quiero dar las gracias a Gernika-Tik Mundura por su compromiso y su lucha por los derechos humanos y por su solidaridad y apoyo al pueblo de Rif y al movimiento El Hirak. El Hirak es un movimiento social pacífico que nació en Alhucemas a finales de 2016 a raíz de la muerte de Mohsen Fikri, retirado en un camión de basura, para exigir justicia, verdad y reparación. Y enseguida, rápidamente, las movilizaciones se extendieron a otras zonas de Rif con unas reivindicaciones muy específicas y muy claras, sociales y económicas, que tienen que ver con el paro, con la infraestructura, con el aislamiento y el abandono que sufre la zona desde hace mucho tiempo. Y la respuesta del gobierno fue una represión brutal, que saldó con 2 víctimas mortales y más de 800 personas detenidas. Y durante el proceso de las detenciones y los juicios, pues hubo todo tipo de violaciones de derechos humanos. Los detenidos fueron torturados, humillados, amenazados, incluso violados, como el caso del líder Nasser Zefzefi, aislados. Y todo eso bajo la mirada y los oídos sordos de la comunidad internacional, como si fuera esto ya no está pasando. Últimamente, por la lucha contra el coronavirus, el monarca ha indultado un total de 5.656 presos, ninguno es de Rif, y eso aumenta todavía la brecha que existe entre el Rif y el Makhzen. Si empezamos a hablar de todas las violaciones que hubo, pues no vamos a terminar. Incluso impiden a la gente que hablara con sus hijos cuando van de visita a las cárceles, que hablaran con sus hijos su idioma materno. Eso es una historia de una mujer que lo cuenta. Dice que el guardia le dijo que tiene que hablar el árabe. Como ella es monolingüe y no sabe otro idioma, pues se ha quedado mirando a su hijo, él a ella con las lágrimas en los ojos hasta que terminó la visita. Hasta este punto. Bueno, pues nada, es que ricasco y agur.